Salaketa masiboa eraso sexisten aurka, baina oraindik asko gelditzen da halakoekin bukatzeko. Algo estamos haciendo mal cuando vemos que personas tan jóvenes, a pesar de que llevamos... Zeo zer gaizki egiten dabiltzala esan du segurtasun sailburuak. Erasoak gainera jende gazteak egin izana azpimarratu du Estefania Beltrán de Herediak. Urteak daramatzatela eraso matxisten aurka lanean, baina mezuak ez duela behar besteko eraginik. Que no calan. Jaietan ere bai. Ez, eskerrik asko, beti da ez. Eraso hauen aurka kanpaina ugari egiten dira eta ikasgeletan ere jorratzen da gaia. Mikel Oribek biolentzia prebenitzeko tailerrak ematen ditu institutuetan. Ikasleak konturatu behar dira jarraitzen dugula gizarte matxista baten bizitzen. Arazoa zein da, gure ikuspuntuz, mutilazko kondino ez dutela ikusten beraien jarrera matxistak, ez? Ez dituzte identifikatzen eta horrek ondorio txarretara eramaten gaitu. Klase bat euki edo arlo bat irakasteko txikitatik nola errespetatu behar diren beste umeak eta beste guztuak. Kontzientzia behar dela, da gaztetatik hasi birala jende, Da azkenien nik uste dute bai neskek, bai mutik parte hartu behar dugula dano batera, niri aurre eitzeko. Sexu heziketa egin behar da, baina adin guztietan eta beti urtero errepikatu behar da, ez? Orain arte gehien bat egiten dena batez ere da ikasturte baten zehar, sexu heziketa orokorra edo biolentzia prebenitzeko tailerrak ematen dira, eta hori beharrezkoa da, baina guk uste oso gutxi dela. Denen laguntza beharrezkoa da gaitz honekin bukatzeko.